Utopiaren utopian. Aingeru hegaztik abiadore izan nahi zuen. Sondikako aireportutik mundu guztiko eta ilargiko aireportuetara joaten zen abiadore ospetsua. Abiadore, astronauta, kosmonauta. Gurasoek jostailu denda bat zuten, eta han egoten zen aingeru ere haiei laguntzen. Baina abiadore izan nahi zuenez, gurasoek azkenean hegazkintzako ikasketak egitera bidali zuten. Hegazkinen burrunbada eta abiada zituelarik beti buruan, paperezko abioitxoak egiten hasi zen klaseetan. Eta paperezko abioitxoak egiten eman zituen klaserik gehienak. Eta paperezko abioitxoen abiadore egin zen. Gaur, Sondikako aireportuko dendatxo batean dago, paperezko eta plastikozko abioitxoak saltzen. Mikel Zarate, Utopiaren utopian. Hiru eguneko asteburuak. Egun batez, antzinako tuteran, lagun egin ziren Ali, Miriam eta Joanes izeneko neskamutikoak. Elkarrekin hain ongi ibili zirenez, hurrengo batean ere elkartzea erabaki zuten. Baina hurrengo jaiegunean gehatu baitziren, Ali musulmana izaki ostiralean agertu zen, Miriam judua izanik larun batean, eta Joanes kristaua igandean. Eta ezin berriro elkartu. Gaitzerdi hala ere, zeren hurrena ustekabean topo egin eta dena argitu zutenean, erabaki ezin egokiagoa hartu baitzuten. Jaia astean behin egin beharrean, zergatik ez dugu bakoitzak berea eta beste biena ospatzen. Hartara, akabo gure problemak. Famatu egintzen arrezkerostik, antzineko munduan, tuterako hiri ezin nobleagoa, nun astean 3 egunez jai egiten baitzen. Xavier Urtzante, adar bakoitzaren oinatza. Erromako zubia, kolorezko zurubia, kolorin kolore, Erromako errege. Tietirrotimatiko tizutibitia, tikotilotirez trikotizutibitibitia, tikotilotiri, tikotilotire, tietirrotimatiko tietirritire. Gure herria. Gure aitonak beti esaten du masustak eskutatu egiten direla sasi artean. Eskuarekin sasiak pixka bat apartatu eta orduan bai, orduan topatzen direla masustarik mardul eta gozoenak. Ostoen azpian eskutatuta bezala. Gure herriarekin ere halaxe gertatzen da. Herri txikia da, pixka bat eskutuan dagoena. Baina errepide nagusia sasia bezala apartatuz gero, han aurkituko duzue. Masusta gozo bat bezalakoa da gure herria. Arkaitzkano, Omar Dendaria. Urtaroak. Udaberriko haize berdeska. Belar samurrak nire oinei kilika. Udako haize urdinska. Olatu artean nire oinak txaloka. Udazkeneko haize horiska. Nire oinetan orbelaren fereka. Neguko haize gorriska. Zure oinak
nire oinei igurtzika. Miren agur meade, begira, begira. Omarren testigantza. Gure aita Europan soldadu egon zen, frantsesen armadan, alemanen aurkako gerran. Aitak esaten zuen, Europan hotz egiten du, Europak hozkailua ematen du, Europa nolakoa den jakin nahi baduzu, zabaldu hozkailua, 5 minutuan sartu eta ateratzen zarenean, esango didazu, zer sentitu duzun. Bada Europa horrelakoa da. Familiarik ez baduzu lagunik, sufritu egingo duzu, hil egingo zara. Kirmen Uribe, Bar Puerto. Arrima, arrima, gorputz eta arima. Arrima, arrima, gorputz eta arima. Arrima, arrima, gorputz eta arima. Ipar poloan. Inuit batek gelan zuloa egin eta amua bota zuen. Amua trabatu eta inuita tira eta tira hasi zen, baina ezin. Beste inuit bat joan zitzaion laguntzera, baina ezin. Beste bat ere agertu zen eta beste bat, baina ezin. Han bildu ziren milaka inuit. Amuari tira eta tira ilaran, eta lurra irauli zuten, eta ipurdiz gora jarri. Juan Cruz Igerabide, Haur korapiloak. Hegoaldekoa naiz. Hegoaldekoa naiz iparraldean. Marrubiak, olibak eta laranjak hazten diren lurraldekoa. Horregatik bizi naiz semaforoz semaforo. 3 kolore horien atzetik. 3 zapore horien oinez. Manu López Gasene. Semaforoko ipuina.
Desertua. Benetako behi izan nahi duenari, nahitaezkoa zaio desertua. Nahitaezkoa zaio mundutik urrutiratu eta hondarra besterik ez dagoen erresuma mortuan polada bat egitea. Hondarra artean, belar edo gur izpirik gabe, berdamenaren gozotasunik gabe, behiak sufritu egingo du. Eta maiz, eguzkiak ankerki jotzen duenetan eta atzera egin eta ikuluratzeko gogoz erotuko da. Baina benetakoa izan nahi duen behi horrek, eta ez behi ustel edo makal, ez dio etxipenari amore emango. Aurrera jarraituko du, desertua zeharkatu eta mendi ezeak, baso itzaltzuak begietan arditzan arte. Orduan, poetaren esana gogoratuz, halaxe deklaratuko du. Zela ze pase. Pasada guztia, atera naiz infernutik, begi eta bihotz berriekin ikusten dut orain mundua. Lehenago, neurri hartzeko gaitasuna falta zitzaidan, gauzen balioan neurtzeko balantza. Baina balantza hori desertuan aurkitu dut. Bernardo Gatxaga, behi euskaldun baten memoriak. Parkeko aulki gorrian. Parkeko aulki gorrian, txori batek kantatu du eguerdian. Bikote batek elkar maitatu iluna barrean, eta eskale batek lo gau bakartian. Jose Antonio Ormazabal, ilun orduak eta argila urdenak. Papertxoriak. Eta parkera eraman ninduen. Txikia nintzanean askotan zurekin joaten nintzen parke berberera. Eta gogoan izango duzu, nola han urmael handi bat dagoen. Ate, beltxarga eta sahats negarti batekin ez da. Papertxoriak egiten ikasi nuenean, ara joaten nintzen uretara botatzera. Eta orduan zuk esaten zenidan, hori etzela egin behar. Papertxori haiek molestatu egiten zituztela altxor bila zebiltzen ahatetxoak. Eta hark asko harritu ninduen. Eta zuk urrezko eraztuna, urazpian aurkitu zuen ahatetxoaren historia kontatzen zenidan. Gogoratzen altzara. Maria Sunlanda, Amona zure joldi. Lua, lua masusta, aita guria biatu da, bituriako ferira. Aita guria biatu da, bituriako ferira. Lua, lua txuntxulun berde, lua, lua masu. Nire buruan. Nire buruan nik nahi dudana dago. Eta barrutik ere korrika egin daiteke. Eta hor neu bakarrik egiten dut. Itsasoa ikustea gustatuko litzaidake. Baina nire buru barruan ikusten dut, eta orain olatu handiak egongo dira. Eta gau batzuetan amets egiten dut, hondartzan korrikan abilela. Asun Balzola, Jontxuren fragata. Neri behar zaito beritu, oberitu.
Ni naiz kapitan pilotu, ni naiz kapitan pilotu, neri behar zaito beritu, oberitu. Buruan jartzen bazait neri, donbilun bera. Buruan jartzen bazait neri, donbilun bat eta donbilun bi. Neri behar zait eta donbilun bi, neri behar zait eta donbilun bi. Izarrak. Beatrizek ez ditu izarrak sarri ikusten. Hiriko zerua lainotuta egoten da askotan. Zortea dute astronautek, izarrak gertutik ikusten dituztelako, pentsatzen du Beatrizek. Handitzen denean, astronauta izango da Beatriz. Hala erabaki du berak. Iaz, garai bertsuan, Beatrizek hegazkin pilotu izan nahi zuen. Aurreko urtean, hegazkin neska. Aurreko urtearen, aurreko urtean, txoria. Beatrizek izar multzoen izenak irakurri ditu. Asko dira, Orion, Kasiopea, Perseo, Andromeda, Karina, Felipe Juaristi, izar euria. Akaberakoa. Behin batez baziren bi bele. Batek zuen buztan handi bat, besteak buztan txipi bat. Buztan txipia zuen ark, izan balu handia, ene istorioa izanen zen luzea. Baina txipia baitzuen, ene istorioa ere izanen da laburra, eta hortan gelditzen da.